Bai, triangeluak karratua, nahi dozuna plastilinakin egin behar dau berak, guk horre egin duguna movimientuaz, bai? Eta bitartean nik beste gauza bat azalduko dut. Bueno, honek dira, edozein Google, edozein Office, bai? Dokumentuak eta ditzen dugun tokixan LibreOffice edo nahi dozunean agertzen dien irudi batzuk dira, bai? Inaldo zuena da, kartulinan, egin, tamaino igual handiagoa baldin bada igual hobeto, ikusten duzuen bi berdinak egin dutezela, eta gero moztu eta kartulinan pegau, eta egin behar dabena da parekatu egin behar dituzte irudi desberdinak umeak, bai? Azkenean bikoteak egin, bai? Beti gabitzena egiten. Hemen ere geometrian, umeak egin beharko dituzte bikoteak, bai? Tangrana ere bikoteak egiteko balio dugu. Baina tangranak gehiago balio dozku irudiak egiteko. Umeak oraindik oso txikiak direnez, ezin dute egin, saiatu aldira, begiratzen dute emaitza eta emaitzarekin egin, bai? Baina, apur bat nekezak izaten dira, orduan, urrengo bideoan edo erakutziko dutzuet guk zelan egiten dugun, bai? Eta, orain, jungo naz, hemen gure bloke logikoetara, eta hemen ere parekatu aldozu ez forma berdina daukenak, orduan borobilak. Eta honekin ikutzen einaldabe oso ondo, zein dan erpina eta aldeak eta lauki zuzena eta karratuaren arteko antzekotasuna eta desberdintasunak begiratu, bai? Eta gero hau plantilla moduan eukin, eurak plastikoski egiteko. Ze hau, jarri aldugu ere, urri baten, bere irudia, bere markau, eta egin behar dutena da, kolokau lekuan, bai? Adibidez, bere itzala, bai, jakitzeko zein da, bai? Azkenien irudi, gero egingo dugu beste bideoan, irudiak volumena dukenak, irudi lauekin konparatzea. Egiten zabiz borobila eta oso ondo.